Kaixo. JPG naiz, eta munduan gelditzen den azkenengo influencerra naiz. Etorri nirekin egun bat pasatzera! Kaixo! Bale, gauza bat, eske daukat askura eta egitea zu, bai, ez baina eskerrerago. Ez baina hori ez da eskerra. Ondo nago, no? Bale. Kaixo! Bueno, nik egunero nire skinkerra egiten dut. Maskarilla bereze bat daukat, eta badakit jakin nahi duzuela zein den, beraz esango dizuet. Maskarilla hau da Petrol All. Egunero botatzen dut, eta aurpegia hidratatuta mantentzeko da munduko gauzarik onena. Petroleoa, benetan. Erabili. Gaurko 25 minutuetarako prestatzen ari naiz. Atzo nire 25 minutuak korrika eman nituen. Eta gaur zer egingo dudan jakin nahi baldin baduzue, gelditu bideoa ikusten. Dena aldatzen da beraz, ez harritu aldatzen banaiz. Dena egutia. Etorri direkin gozaltzera. Bueno, aspaldi gelditu ginenez gabe nire bildegi propioa daukat, Beste egun batean ingo izuet horren tutoriala, baina marabila. Gozaltzea eguneko momenturik garrantzitsuena da delako nire momentu bat, Nire buruarekin disfrutatzeko momentu bat. Egunero 25 minutu atera gaitezkenez, kutsadura dela eta oxigeno badakizue. Gaurko 25 minutuetan zer egingo dudan kontatuko dizuet. Nire urtarorik gustokoenean gaude, neguan, eta gaur 40 gradu egiten ditu eta nik aprobetxatuko ditut bainito bat emateko. Ongi etorriak, hau da nire kalarik gustukoena, Zake orain, bainito bat hartuko dut. Baten bat animatzen bada, etorri lasai, Jada, munduko azkenengo influencerra hilda. Aldatzen da azalekoa, duina ere aldatzen da pentsaera, munduan dena aldatzen da.